Ostegun honetan korrika hasiko da Amurriotik eta Aiaralde oso zeharkatuko du, eta ostiralean Euskararen aldeko maratoi horrenajea pasatzeko faktorian izango dugu txiki umoregilea, arratsaldeko 8:30. Kaixo txiki, ze moduz? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, prese ostiraleko emanaldirako? Bai, eta, benetan, gogoa dut egiteko, zeren zuen Aiaraldea faktoria, ireki zen utenetik, Kristono Jartzuna uste izan duela bai sortzaileen artean, bai kulturaren artean, eta azkenean parada izango dute area ere joateko. Beno, entzun dugunez, bakarrizketa umoretsu bezala, definituta dago zure emanaldia, baina gai konkretu bat landu egiten duzu, 40 urtetan iristaren une hori, krisialdi hori, ez dakit, nolabait, zure esperientziaren edo zuen ingurukoen esperientzian inspiratutako bakarrizketa den, nondik etortzen zaizun apur bat horretarako inspirazio iturria. Bai, azkenean bakarrizketa berri bat prestatzen dudanean, nik ere kajoian, kuadernoan eta idazten joaten naizen txiste eta kontu guzti horiek eta pasadizoak edo kuadriakoren batek ze graziosoa kontatu duela, gordetzen ditut eta mobilan ere bai testu pilo bat gordetzen ditut, eta gero pixka bat dena noa borobiltzen eta estruktura bat egiten eta pixka bat gai bat ja jorratzen, eta orduan justo 40 urte bete nituen pasaden urtean, eta justuki uste dut izan zela hori 2019an estrenatu nuen, da orduan titulua jartzeko eta pixka bat uste nire belaunaldiko guztiei eta ondo zegoen titulu hori, gero jendea identifikatuta sentitzeko noski. Orduan nolabait zure belaunaldiaren gaur egungo egoera, duzu izpide? Piskat bai, baina nik uste dut naiz eta zeren gaztetxetan egin dut monologo hau eta 20 pikoko jendea dago, baita ere herri txiki askotan egoten naiz eta ia 60 urteko jendea dago, eta azkenean monologoa bakarrizketa humorezkoa denez eta azkenean esagerazio bat denez askotan konparaketak eta kontatzen diren pasadizoa, jendea identifikatuta sentitzen da, naiz 25 izan, 40 eta 60. Egia da ere bai, baldin badituzu 30 pikotik 40 hor dauden txiste pillo bat dira gure belaunaldikoak, txandala idasa, altuz motxila, bomberra, gero lagunekin egiten genuen botelloiak, herrikora joaten ginen astebukara guzti horietan, eta bar, eta bar. Bueno, egia esan gai kakotzen artean unibertsal bat jorratu egiten duzu. Ezak, ni orain 30 urtetatik bueltan nago eta gure artean ere nolabait denbora iragatzearen eta gure kasuan 30 urteko krisialdiaren kontua, izaten da umore iturri nahiko potente. Osa, gai, nolabait unibertsal bat, hainbat adifasetan topatu daiteke. Bai, eta orain entzuten dut, igual, jendea lanean 25 urtitulo, eta joen ekatuta nago, aspertuta nago, eta guk ere 40 urterekin, berdina etxaten duzu, ekatuta nago gaur egongo naiz serie bat ikusten telebistan, eta azkenean gaiak bai dira pixkat unibertsalak, baina bai ukitzen zaitu gehiago baldin badauzkazu hori, 40 piko zeren hori. Kontatzen ditut asko hasieran instituto garaiak eta parranda garaiak lehengoak eta txoznen movida eta guzti hori, eta orduan jendea bai sentitzen da oso identifikatuta. Gainera pandemia baino lehen uste dut, estrenatu zenula, gero pandemia etorri da, esaten da nolabait pandemiak asko aldatu egin gaituela, uste duzu belaunaldietan ere nolabait egon dela azerela gailua, zapaldu duen jendea eta agian 40 urteko krisialdi hori ezberdina izan da pandemia garaian, ez dakit zu nola ikusi duzune zure inguruan, hori ere oserbatzaile moduan, Bai. Eta umoregileak oserbatzaile onak zaetela. Bai, bueno, nik pertsonalki behintzat pandemia garaian lana egitea tokatu zaidan nire lantokira joatea egunero, eta orduan behintzat irtatzen nintzen, eta gero ere pixka lagundu zidan gauz berriak idazteko, monologo aurren pasatuta eta umore gehiago sartzeko, txiste berriak sartzeko, eta gero ere bai, gero
nik sortea izan nuen eta antzeslan batekin ere gabiltz, eta guk emanaldi bastante egin genituen bai monologoekin eta bai antzerkiarekin, eta orduan parada genuen herrietara juteko eta oxigenatzeko eta etxetik irteteko, eta nik ondo bizi izan dut eta balio izan dit ere irakurtzeko edo gauz berrietan sortzaile bezala pentsatzeko. Eta, bueno, azken urteetan, esan daiteke, orain dela urte batzuk euskerazko bakarrizketak, edo euskerazko humorea stand-up comedy formatuan, apur bat, esan daiteke, ezakit, marginalagoa edo zegoen horren datua, baina orain izan barre librea saioarekin edo bestelako ekimen batzuekin, dirudi gehiago zabaltzen dira. Zu horrela somatu egiten duzu, nola bizi izan dituzu batez ere azken, esango nuke, 3 urte hauek edo. Nire kasuan, ni hasi nintzen aurten egingo ditut 20 urte, lehenengo monoloa bota nuenetik oholtzan, eta nire buma eta nire belaunaldikoa Jon Plazaola eta bar, Klub de la Komediak asko eragin gintuen, nik uste Klub de la Komedia gure belaunaldiko guztiek ikusten zuen, zelako formatu bat erresa, antzerkia zen baina oso zuzena, entzuteko eta identifikatuta sentitzeko kodigo oso erresa zen, eta orduan gu hortik hasi ginen jorratzen, eta gero zuk esaten zuen eran azkeneko urtetan, azkeneko 2 urtetan edo barre librea egon dela, nik uste dut balio izan duela berriz berreskuratzeko edo jakiteko euskeraz umorea egin daitekela, noski, baina estilo horretan, stand-up comedy zuk esaten zuen bezala, monologista puro idure bezala, badagoela, eta Euskal Herrian batzuk bagaudela, eta orain uste dut jendea gehiago animatzen dela, egon dira igual urte batzuk orain dela 8 urte edo 10 urte edo igual euskaraz Plazaola, ni, eta bakan batzuk ibiltzen ginela, baina orain bai ibiltzen da jendea, eta daude Mirari, eta Bea, eta Aitzi Bergarmin ere bai, beste maila batean, eta gero beste maila batean Erantxon Telleria, eta orain antzeko bat dago, ez? Baina uste dut ere, ni behintzat arro sentitzen naiz, ni behintzat 20 urtean zehar, egon naizela aletxoa jartzen, herri juten, egin dituten monologoak maulen, eta baita ere labastidan, ez? Orduan, niretzako zen euskaraz umorea alik eta herri gehienetara eramatea, formatu da bertsolari bat bezala, jun jarri eta egin, eta orduan niri behintzat asko balio izan dit, ere bai aktore bezala konfiantza hartzeko, eta Baiz, claro, azken finean, nolabait, bakarrizketetan daude bi alde, ez? Alde batetik dago alderik mediatikoena, dela gian hori barre librea, edo zuke bat duzuna Klub de la Komedia bezalako, ez? Telebista saioetan, ez? Edo grabatutako emanaldi horietan parte hartzea, baina gero dago zuke esan duzuna. Plazaz plaza joatea, herriz herri joatea, kasu batzutan erreakzionak izatea, beste kasu batzutan ez horren erreakzionak, ez? Horro ere badago bestelako lan bat. Bai, nik uste dute azkenean, orain bakarrizketalari dauden batzuk, ez orduan antzokietan egiten dutela eta leku profesionaleagotan, baina ni egon naiz taberna batean, terraza batean, gaztetxe batean, antzoki batean, 500 pertsona, 5 pertsona, orduan guzti horrek egiten zaitu landu eta aktore bezala puztu eta ikasi eta jakin nondik jun, eta guzti horrek ni orain bai sentitzen naiz nizela monologista bat, humorezko bakarrizketak egite dituna, stand-up komedikoa, eta orain ja konfiantza handiarekin ateratzen naiz, bakidalako 20 urte ondoren, pixka bat egiten dudana, ondo egiten dudala, ez? Eta 20 urteren ondoren, aipatu duzu, orain arteko referentzia asko, gaztelerazko referentziak ziren, orain dela gutxi atera dira, ratiboki gutxi atera dira, gutxienez modu mediatikoan, stand-up komediaren euskerazko bertsiozko batzuk, izan barri hori egian da adibiderik argiena zentzu horretan. Claro, zuek beti izan duzue gazteleraz egin edo euskeraz egitearen arteko autu hori edo
edo agian gazteleraz zabalpen gehiago izateko aukera, baina era berean zuri bilakaera honetan nolako izan da, ez? Nolabait dikotomia horretan aritzea, eta gero batez ere, zer dauka zuretzat, ez? Euskerazko bakarrizketa batek, gaztelerazko bakarrizketa batek ez daukan. Nik hasi nintzenean bakarrizketa egiten 2002 urtean, erderaz egiten hasi nintzen, ez? Eta ni euskalduna naiz, txikitatik, nera baserrikoa da, ez? Eta goratzen naiz, behin osabak esan zidala, nola ibili zaitezke erderaz hori egiten, ez? Ez zuen ulertzen ziren nire osabak eta oso euskaldunak oso baserritarra dira, eta ezin zuen imaginatu nik txisteak eta hori erderaz egitea, ez? Eta horrek nahiko zartako handia eman zidan, ez? Barruan eta hasi nintzen bertsolariak umorea egiten dute aspalditik eta oso ondo gainera eta gainera improvisatzen, hori la hostia dela, klub dela komediako batek, ez du hori inoiz egiten. Eta bertsolariak egiten dutena, kriston maila da eta beste maila bat da, baina nik hasi nintzen pentsatzen egin ezakela umorea, nire osaba behintzat, umore asko dauka ere bai, eta jendea dago, lazkao txiki ez, oso referentea, eta hasi nintzen gidoiak euskeraz idazten, txisteak sartzen, erderatik ezin dira txiste batzuk hartu, batzutan bai, bestetan ez dakit, eta poliki zoaz borobiltzen zure sorkuntza, eta ikusten duzu, ensaio error, eta emanaldietan zehar probatzen, azkenean zoaz borobiltzen zure bakarrizketa euskaraz, eta ja ikusi nuenean da segurtasun eman zian euskeraz nire sorkuntza ondo zegoela, erabat hasi nintzen 2005 urtean ja euskaraz bakarrik egiten, eta noski Euskal Herrikoa garelako, euskalduna garelako, eta zalako produktu bat euskaraz egin zitekela, eta Euskal Herriko txoko pilo batera jun zitekela, non euskarazko antzerkia ez dan egoten, herri txikiak direlako, gero ere ekonomikoki baldintzak beste batzu direlako, eta grazia asko egite zidan, askotan herrietatik deitze zidatela eta esate zidatela. Aurten jaietan bertsolariak egon beharrean zu etorriko zara, ez? Eta zuko, ostia, baina nivel, ez? Edo ze espero dute, eta hori bai gertu zait askotan. Printzipioz, horrekin garatu egiten gara. Ostirale honetan 40 urteko krisialdiari buruzko bakarrizketa, moretzua arratzaldeko 8:30 faktorian, justo korrikako lehengo maratu guztiaren ostean asteburuari berriro indarrez heltzeko. Eskerrik asko eta ostiralera arte. Bai, eskerrik asko zuei, animatu eta nik uste kriston ondo pasako degula denon artean, zeren azkenean feedbacka eta jendearen giroa oso garrantzitsua dira monologo baterako, eta gogoa dut pilo bat faktoria ezagutzeko, eta zuek egiten zuten lan hori ezagutzeko.